Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 30, ostirala, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik Fernando Señas Bea izango dugu, Nafarroako klima aldaketarako bulegoko zuzendaria dena. Eguneko dutxa 4 minutura murrizteko kanpaina bat luzatu dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, irailaren 5-tik 7 zentral aretoan Beltza Weekend jaialdia ospatuko da eta honen inguruan hitz egiteko Xabierrekin egongo gara hizketan. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1936an, Juana Josefa Goñi eta bere 6 seme-alaba Legarrezko leizera jaurti zituzten, Gaztelu. Urte batzuk geroago, 1976an, gas alternatiba aurkeztu zuten, etak armak uzteko gutxieneko baldintzak. Egun berean baina 1979an, Pantera Beltzen jarraitzailea zen Jens Seberg aktore estatubatuarrak bere buruaz beste egin zuen. Eta bukatzeko, 1980an, Ondarroan Angel Etxaniz hil zuen bataion basko espainolek metraietaz tirokatuta. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Larunbatean arratsaldeko 8etan Zubikpeko bertso saioa egingo dute Garesen. Saioa Arkaitza, Amets Arzaiuz, Maialen Lujanbio eta Julio Soto izango dira bertsotan, Ander Aranburu gai jartzale dutela. Jarduera doakoa izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian funtzio publikoko beste 4 buruzagik dimisioa eman dute. Ustezko arrazoi pertsonalak alegatu dituzte. Urtebetean 4 zerbitzuburuk, 2 atalburuk eta negoziatuko buru batek ukoa aurkeztu dute. Hori koloreko argazki nagusian, Errandok bere buruari zer gertatzen ari den galdetzen diola dirudi. Gironak gol bat ospatzen duen bitartean. Titularrean gorrigarria. Osasuna jipoituta atera da Gironatik, planteamendu ultradefentsibo batekin aurkeztu ondoren. Boiomo zentralak 5 urterako sinatu du. Beste argazkian, Castillok helmuga zeharkatu du Manzanedan. Titularrean, Kern Farmaren garaipena Manolo Azkonaren omenez. Manolo Azkona txirrindulari talentuen aurkitzailea hilda 71 urte zituela. Erdiko berrian, sindikatuek grebari eutsi diote hezkuntzan errefortzuak izan arren. Eskuineko argazkian, Rosalejoko jauregia memoriaren institutu bihurtzen ari da. Eskuineko berrietan, alde batetik Daniel Sancho baliabideak prestatzen ari da, biziarteko kartzela zigorrara kondenatua izan ondoren. Beste alde batetik, Nafarroak 27,5 milioi eman ditu 2757 ibilgailu elektrifikatu erosteko. Jarraian, prezioak 2,2 jaitsi dira abuztuan eta 14 hilabetetako inflaziorik txikiena utzi dute. Azkenik, mankomunitateak Burlata eta Herripagaina arteko linea zabaldu du, baita gauekoak ere. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroan ez da gehitu familiako medikuen bame kopurua, urria izan arren. Espezialitate horretarako 32 plazako eskaintza mantenduko du datorren urtean. Argazki nagusian, Budimir aireko lehia bat irabazten saiatzen ari da Montilibiko futbol zelaian. Titularrean, gaindituak. Osasunak zuzenketa larria jaso du Gironan. Honen beheko berrian, Moyomok itxi du Vicente Morenoren taldea. Erdiko berrietan, ezkerrekoan, Bilabesak indartu egin dira gaueko 6 linea berriekin. Eskuinekoan berriz, uko egite berriak daude foru gobernuaren funtzio publikoan. Hauen beheko argazkian, Pablo Castrillo garaipena ospatzen dago. Titularrean, Kern Farmako egunik ziraragarriena eta zailena.
Goiko Berrietan, alde batetik, 2410 ikasle berri Nafarroako Unibertsitatean, 626 nafar. Beste alde batetik, udan lan egiten duten ikasleak. Bukatzeko, bizi osorako kartzela zigorra Tailandian Daniel Santzorentzat. Gara egunkariaren titular nagusian, Pradalesek oposizioari bete beharrak jarriz hasiera eman dio ikasturte politikoari. Ohiturari jarraituz, Imanol Pradales lehendakariak kurtso politikoari ekin zion atzo Miramar jauregian. Nabarmendu zuen osasuna eta etxebizitza izango direla bere lehentasunak, eta bi kritika nagusi jaso zituen oposizio horretan, baina badirudi lehendakariak hasieratik markatu nahi duela, bereziki EH Bilduri. Argazki nagusietan Pablo Castrillo dugu. Titularrean, Castrillok Manolo Azkonaren omenaldirik onena sinatu du. Manolo Azkona Euskal Txirrindularitzako izen handienetako bat atzo hil zen, eta ezin izan zuen omena hoberik izan. Ezkerreko Berrietan, lanera behartuta Gazako haurrek jokoa ahaztu dute. Beheko Berrietan, alde batetik, erretiroa atzeratzeak bizi itxaropena murrizten du. Beste alde batetik, gidari bat hilda ertzaintzari aurre egin ondoren. Iritsi da atalean, alde batetik, jaietako lekukoa Lekeition, Plentzian, Elorrion, Mamarigan eta Irunberrin izango da. Bestetik, gune berriak eta saio gehiago boga-boga jaialdian. Amaitzeko, eskaintza zabala familia osoarentzat zineman. Berriaren titular nagusian, Junkerasen hautagaitzari aurre egingo dion zerrenda aurkeztu dute Erken. Ezker Nazional Berriak alderdia eraberritzea du helburu. Ez du jakinarazi nork aurkeztuko duen errepublikanoen buruzagi izateko hautagaitzat. Kataluniako Ezker Errepublikanoak hurrengo azaroaren 30ean egitekoa du Kongresu Nazionala. Argazki nagusian, Imanol Pradales lehendakaria Donostiako Miramar jauregian elkartu zen agintariekin atzo, urte politikoa hasteko. Titularrean, formen inguruko akordio bat. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak jarduera politikoa giza legez egiteko itun proposamena eskaini dio oposizioari. Beheko argazkian, Ibaikako eta Txapelako arraunlariak sailkapena ospatzen, atzo Donostian. Titularrean sailkatze ziraragarria Kontxan. Honen eskuineko berrietan udako seriak ditugu. Alde batetik beste abia baten 2. atala eta beste alde batetik Euskal Herriko tunelaren 4. atala. Azkenik, Goiko Berrian, Erresuma Batuko eta Portugalgo soldaduek duela 211 urte eginiko sarraskia oroituko dute bihar Donostian. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, eskualdeko hiri garraioa neguko ordutegira itzuliko da astelenean. Irailaren 2tik aurrera neguko ordutegira itzuliko da Iruñerriko hiri garraioa, berrikuntza batzuekin. Gaueko 6 linea berri ezarriko dira eta L19 Erripagainatik Burlatara luzatuko da. Eskuineko berrietan, Goikoan, emusikadaz jaialdia zentralen ospatuko da irailaren 12tik 15era. Iruña emusikadaz edizio berri bat hartzeko prestatzen ari da, historikoki bazterretatik sortutako emakumeen, desidentzien eta ahotsen presentzia artistikorako funtsezko gune gisa finkatu den jaialdia. Irailaren 12tik 15era ekitaldi honek programazio anitza eta eraldatzailea eskainiko du. Behekoan, Ane Martijaren hitzetan, egunerokoan zeharkatzen nauten gaien inguruan hitz egiten dute nire abestiek. Ane Martijak kontzertua emango du gaur iluntzeko 8etan Iruñeko Zentral Aretoan, arte gaztea topaketen eskutik. Kaixo, lehen esan bezala orain Fernando Señas bearekin egongo gara, Nafarroako klima aldaketarako bulegoko zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi, eta lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapinagatik. Zuri etortzeagatik. Kontatu iguzu, martxan jarri duzue kanpaina bat, 4 minututan dutxa izenarekin, baina zertan datza kanpaina hau?
Bueno, oso labur esan da, erronka botatzen diegu Nafarroako herritar askori, eta erronka hori da ea lortzen duten 4 minutuan dutxatzea. Kontua da, ura aurreztu nahi dugula, bereziki kontuan hartuta klima aldaketa gainean dugula eta etorkizunean areagotuko dela, eta horretarako ekintza asko burutu behar dira, eta haietako bat izan daiteke hau. Eta zeintzuk dira honen helburuak? Honen helburuak da, alde batetik kontzientzia piztea, azkenean aurreikuspen guztiek esaten dute etorkizunean ur gutxiago izango dugula eta lehorteak izan ditzakegula maizago, orain baino, eta horretarako egokitu behar ditugu gure ekintza asko, eta haietako bat izan daiteke ur gutxiago erabiltzea. Orduan, gaur egun gutxi gora bera, batez besteko izan daiteke 10 minutuko dutxa bat, eta erronka da ea 4-5 minutuan egiten dugun. Eta 10 minutu gehiegi da? 10 minutu gehiegi da, ez bakarrik ur kontsumo aldetik, baizik, eta munduko osasun erakundeak gomendatzen du 4 minutu inguru erabiltzea dutxarako. Zergatik, azkenean gehiago erabiltzen badugu, gure azala lehortzen da. Ur gehiegi erabiltzen badugu, pasatzen badugu denbora luzea dutxan, gure azalak sentitzen du hori, lehortzen da, eta hori gure osasunerako ere ez da ona. Eta urez gain energia kontuan hartu behar dugu. Azkenean ari gara erabiltzen ur beroa, ur hori berotzeko behar dugu energia, eta energia kontsumitzean sortzen ditugu emisioak, eta horrekin sortzen dugu klima aldaketa azkenean. Eta posible da 4 minututan dutxatzea? Bueno, hori bakoitzaren araberakoa izango da kontua, baina uste dugu ezinezkoa ez dela. Azkenean, kontuan hartu behar dugu 4 minutuak dira iturri irekita, ez guztira, eta printzipioz lehenengo ura jasotzeko eta saboia emateko eta gero ja berriro saboia kentzeko printzipioz izan daiteke. Beti pertsonaen arabera, noski ez dela gauza bera, hile motza izatea, hile luzea izatea eta horrelako gauzak, baina printzipioz zergatik ez. Eta iturria itzaltzen duzunean, adibidez saboia botatzeko, hori kontuan hartzen da, ez? Hori da historia, 4 minutuak dira iturria irekita. Bestela, badakigu zailagoa izango dela, baina pertsona batzuek dagoeneko egiten dute. Azkenean, egiten baduzu, utzatzen bazara egunero, 2 egunez behin edo, azkenean normalean eta lan fisikorik hori ez baduzu egiten, azkenean ez duzu gehiegi edo gehiago erabili behar orokorrean. Eta beharrezkoa da egunero dutxatzea? Hori ere, osasun munduko orakundearen arabera, pertsona bakoitzaren araberakoa dela kontua. Azkenean, egiten baduzu lan fisikoa, bai behar izango duzula dutxa bat egunero, baina pertsona normal batek lan fisikorik egiten ez duenak edo, azkenean dutxatzen bada 2 egunez behin edo, esango dut, nahikoa dela mantentzeko higiene orokorra eta egoera honean. Orduan, pertsona askok hartu dute ohitura hori, eguneroko dutxa hartzeko, baina beharrezkoa ez da. Eta hau, ura aurrezteko alternatiba bat izango litzateke, baina beste batzuk badaude? Egon daiteke asko, azkenean gauza bera da, eta hori askotan erabili izan da, garbitzen ditugunean hortzak, hori ere iturria pertsona batzuek mantentzen dute irekita denbora guztian, eta ez duzu beharrik hori egiteko, edo platera garbitzeko, edo azkenean edo zein momentutan ura erabiltzen dugunean, kontuan hartu behar dugu, hori baliabide bat dela, ez da infinitua, murritza da, etorkizunean gero eta murritzagoa izango da, eta horretarako printzipioz erabili behar da neurrian. Azkenean hori zentzu komuna edo erabili behar dugu gauza guztietan bezala.
Eta 4 minutu horiek neurtzeko, erloju horiek banatuko dituzu, ezta? Hori da. Hemen dugu erloju txikia, kanpaina honetan parte hartzen dute momentuz 36 herrik, bai, eta 36 herri horiek jaso dituzte ja areazko erloju hauek eta banatzen ari dira bere herritarren artean, bai. Orduan ja udal bakoitzak erabakitzen du nola egin kanpaina hau eta banatzen ari dira eta Nafarra askok izango dute jada etxean bere erlojua eta historia da hori, dutxa sartzen zarenean, ematen diozu buelta eta are guztia erori baino lehenean lortzen duzun dutxa bukatzea. Eta adibidez, hemen Iruin herrian, ze udalerrik parte hartu dute? Buruz guztiak ez dakizkit, baina badakit parte hartuko dutela edo parte hartzen ari dela Ugarte, Atarrabia, Galar, eta nik uste bat hasten ari naizela eta sentitzen dut. Eta, nondik dator kanpaina hau egiteko ideia edo? Nafarroak badu bere estrategia klima aldaketari aurre egiteko. Estrategia hori onartu zen 2018an, Klina izena du, hoja de ruta de cambio climático de Navarra, gaztelaniaz, baina motz esan da Klina. Eta Klinaren barnean badaude mitigazio ekintzak, hori da, isuri gehiegi botatzeko ekintzak eta horretarako klima aldaketa ez areagotzea, hori da helburua, eta adaptazio edo egokitze ekintzak. Azkenean klima aldaketa gainean dugu, areagotuko da, eta gauza batzuk aldatu behar ditugu horri aurre egiteko eta hobeto bizitzeko. Horretarako, Nafarroak martxan jarri zuen proiektu europar bat, Life Nadapta izena duena. Life Nadaptak hasi zen 2017an, bukatuko da datorren urtean, eta horren barne daude 37 ekintza desberdinak. Ekintza horietako bat da udalekin lan egitea. Azkenean, udalak dira herritarretatik gertuen dauden administrazioak eta haiek badute aukera handia klima aldaketari aurre egiteko eta bere ekarpena egiteko. Eta udalekin egiten du lan Nasubintza, enpresa publikoa, eta ez dakit, udal askok burutu dute klima eta energia plan bat, eta plan horietan sartu dira neurri batzuk. Horietako bat izan da ura aurreztea. Eta nola egin hori? Adibidez, hau izan daiteke modu bat. Eta hortik dator kanpaina, Nadapta proiektu honetatik. Eta azken aldian nabaritu izan da ur falta Nafarroan? Momentuz, beste zonalde edo erkidego baino hobeto gaude, baina printzipioz hori estudio edo aurreikuspen guztiek esaten dute etorkizunean ur gutxiago izango dugula eta orduan lehorteak izateko probabilitate handiagoa izango dugu. Baina eta proba bat izan zen duela 2 urteko uda. Eta uda horretan, Nafarroako zonalde batzuetan, bereziki adibidez Ebro ibarrean, izan zuten ur falta, izan zituzten murrizteak edo, eta hori zonalde ikusten duguna oso berde, oso basoz beteta eta bar. Orduan hori errealitate bat da, klima aldaketa hemen dugu, gainean dugu, egokitu behar dugu, eta horregatik kanpaina hau eta beste ekintza batzuk. Adibidez, pasain urtean, Aiozko urtegiak jasan zuen ur falta handia, ez? Bai, hori da azkenean eragina, klima aldaketak bero handia dugu, bero horrekin badugu prezipitazio gutxiago eta evaporazio gehiago. Eta horregatik ur falta gero eta nabariagoa edo ohikoagoa izan daiteke. Eta horregatik dago behar hau ur kontsumoa murrizteko.
Eta ur falta hori lotzen da beti udarekin edo zein urtarotan gertatu daiteke? Hombre, gehienez gertatzen da eta gertatuko da udan eta udazkenean. Azkenean, urte osoan zehar, printzipioz badugu prezipitazio gehiago neguan eta udaberrian, eta gutxiago udan eta udazkenean. Horregatik beti lehortea gertatzen dira gehienez irailean eta urrian, ekainean, maiatzean, apirilean baino. Eta gero Nafarroa hain desberdina izan da, klimaren arabera, hori ere eragina dauka? Bai, baina hor badaude gauza batzuk izateko kontuan. Beste gauza bat da zenbat prezipitazio ditugun, bai? Eta hori izango dugu normalean beti gehiago iparraldean, hegoaldean baino, eta beste kontua da zenbat ur dugun kontsumitzeko. Eta horretarako hornidura eta planifikazioa kontuan hartu behar dugu. Adibidez, urtegi gehienak daude Nafarroako ipar erdialdean, bai? Eta hortik hartzen dugu ura, emateko gero edo banatzeko Nafarroa osoan. Eta hortik ere ailegatzen da ura herriberara. Eta adibidez, duela 2 urteko lehortea, pairatu zen gehiago iparraldean, hegoaldean baino. Kasu honetan, zergatik horniduraren araberako kontua da. Adibidez, Ebro ibarrean hartzen dute ura batzuetan manantial natural batzuetatik. Ez dago hor hornidura, ez dator gure kasuan Iruñerrian bezala Eugitik, Artetatik edo Itoizetik. Dator manantial, horko bertako manantial batzuetatik. Eta hor, euririk ez badago hilabete batzuetan, lehortea gertatzen da eta ez dago hornidurarik. Horretarako planifikazioa ere garrantzitsua da, horniduraren planifikazioa. Eta kanpaina hau noiz hasi zen? Ja martxan da, hasi zen nik uste pasaden astean izan zela, orduan herritar askok jaso dute jada erlojutxoa, eta ez badute jasoko dute 24.000 biztanlek izango dute aukera jasotzeko erlojua. Eta ikusi duguna da, Oiartzun Haindia izan duela hedabideetan bereziki, pertsona batzuek galdetzen dute hau nire herrian aldago edo ez, eta pentsatzen ageri gara bigarren kanpaina bat egitea eta udalerri gehiagok batzen dira kanpaina honekin. Egingo dugu beste deialdi bat eta animatzen diren gehiago. Ikusten duan ez voluntarioa da, ez? Bai, voluntario guztiz voluntarioa, bai. Eta nola parte hartzen dute udalerriak bakoitzak bere herrietan promozionatzen? Hori da, azkenean guk banatzen dizkiegu erlojuak eta folietu batzuk, haiek ere banatzeko berritarren artean. Haiek erabakitzen dute banaketa hori nola egiten dute etxez etxe, edo jartzen dituzte erlojuak udaletxean eta jendeak joan behar duara hartzera erlojua, hori azkenean haiek ezagutzen dute hobeto bere realitatea, kasu honetan guk baino. Eta horregatik haien esku dago nola zehaztu kanpaina. Eta kanpaina hau ondo aterako balitz, zer suposatuko luke? Suposatuko luke alde batetik aurrezki batzuk uretan, energian eta usurietan. Orduan, eta ez hori bakarrik, energia eta ura aurrezten badugu, dirua hori aurreztuko genuke. Aurreztuko genuke Nafarroa osoak, baina aurreztuko lukete herritar bakoitzak. Azkenean, ur beroaz ari gara, eta ur hori berotzeko behar dugu energia, eta denok dakigu energia ez dela oso merkea, eta guztioi komeni zaigula ura aurrezteko ere dirua. Ez hori bakarrik isuriak, klima aldaketa ez areagotzeko, baizik eta hori gure poltsikoan ere nabarituko dugu pixka bat. Adibidez, eginda kalkulu potolo bat, eta hori da Nafar guztiok jasotzen edo murrizten badugu gure dutxa 10 minututik 4 minutura, egunero edo saio bakoitzean Nafarroak aurkeztuko luke 90.000 euro. Hori kontuan izan da, egunero egiten badugu, azkenean urtean zehar izango lirateke hainbat 100.000 euro. Eta ez dago batera gaizki hori.
Eta dutxa alde batera utzita, ze beste modu daude ura aurrezteko gure eguneroko bizitzan? Pues hori komentatu duguna, azkenean kontuan hartu behar dugu ura baliabide eskasa dela, eskasagoa izango dela, eta orduan beti jokatu zentzuz. Azkenean hori da historia. Behar badugu, pues ez dakit, autoa garbitu, pues saiatu erabiltzen ur gutxiago. Hortzak garbitzen baditugu, pues saiatu erabiltzen ur gutxiago, eta horrela pues gauza guztiekin. Bai. Eta herritarrek nola uste duzu erantzungo dutela? Pues ez dakigu, azkenean herritar asko dira eta bakoitzak izango du bere iritzia, baina, bueno, aurreko egunean entzun nuen elkarrizketa bat irrati batean ikuste izan zela, eta printzipioz herritaren erantzuna nahiko ona izaten ari zela. Orduan, printzipioz oso pozio gaude, bueno, lehenengo sentsazio edo erantzunekin, eta horrela jarraitzen duen. Da ze iritsi zaizkizue, adibidez? Pues, printzipioz hori, klima aldaketaren kontuak guztionak direla, ez da hori guztia utzi behar administrazio edo enpresetan, baizik eta bakoitzak gehitu alda edo aldu bere alea lan honetan parte hartzeko. Azkenean guztion artean sortzen ditugu emisioak, orduan guztion artean murriztu behar ditugu. Eta beste alde batetik nola efektuak baditugu eta izango ditugu, horri egokitu behar dugu, baina guztiok egokitu behar dugu. Enpretzek egin behar dute bere lana, administrazioak egin behar dute bere lana, baina herritar guztiek ere egin behar dugu edo ahal dugu gure lana ere bai. Da, azkeneko galdera, zer da kanpaina honetaz espero duzuena? Pues, kanpaina honetaz espero duguna da kontzientziazioa, azkenean hori, poliki-poliki aldatu gure ohiturak, kontuan izan gero eta gehiago ze eragina duten gure ekintzek klima aldaketan eta ingurumean orokorrean, eta erantzun ona baldin bada, horrek ere ematen digu esperantza edo ematen digu indarra gauza gehiago sortzeko, eta hori ere garrantzitsua da. Fernando, mila esker gurekin platora etortzeko momentutxo bat ateratzeagatik, eta zer moduz joaten den kanpaina. Mila esker zuei bete betzala eta nahi duzen arte. Ondo segi. Mila esker. Agur. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, arratsaldean eta gauean giro ezegonkorra izango dugu berriro ere. Orduan, zaparrada trumoitsuak nonahi bota ditzake, baina irregularki egongo dira banatuta. Zenbait tokitan euria gogotik egin dezake eta txingorra bota, baina beste leku batzuetan lautanta baino ez du egingo. Goiza lasaia izango da, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira eta euria egin dezakeen arren, oro har euria txikia izango da eta aterruneak luzeak. Ipar ugituko haizearekin jarraituko dugu eta Ebro ibarrean hego ekialdetik sartuko da. Temperatura maksimoak apur bat igoko dira eta sargori puntu bat igarriko dugu. Abuztua giro ezegonkorrekin amaituko da. Larunbat goizean giroa lasaia izango da, ateri egongo da, urdinguneak zabalduko dira, tarteka eguzkiaz goza ahal izango dugu eta temperatura uda sasoiko balioetara iritsiko da. Baina arratsaldeak aurrera egin ahala, zaparradak eta trumoi ekaitzak itzuliko dira. Gainera, zenbait tokietan handiak izan daitezke eta txingorra egingo duenik ezin dugu baztertu. Ekialdeko haize ahula ibiliko da. Kantauri isurialdean tarteka ipar ugitua izango da. Temperaturak berdin jarraituko du eta sargori puntu bat igarriko dugu oraindik. Igandean giro lasaiagoa izango dugu eta oraindik ezegonkortasun apur bat egongo den arren, ez da oso orokorra izango. Goizean giro argi samarra izango dugu, bereziki hegoaldean. Bertan ostarte zabalak irekiko dira. Ipar ukituko haizearekin. Kantauri isurialdean hodeiak pilatuko dira.
Arratsaldean ez egonkortasun hondarrak direla eta han hemenka zaparrada bakanen bat bota dezake. Temperatura apur bat jaitsiko da ipar partean, Ebro ibarrean berdin jarraituko da. Kaixo, lehen esan bezala orain Xabierrekin egongo gara, irailaren 5-tik 7-ra Beltza Weekend ospatuko da zentralen eta hau aurkeztera etorri da. Kaixo, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ongi, hementxe. Bueno, kontatu iguzu, zer da Beltza Weekend hau? Beltza Weekend seigarren edizioa betetzen duen musika beltzari eskinitako jaialdia da. Eta musika beltza esaten dugunean, hor barruan sartzen dugu soula batez ere, baina baita ere rhythm and bluesa, soinu jamaikarrak eta beste musika zahar batzuk, ez? Latina, funka eta horrelako musikak, ez? Da jaialdi irekia, 6. edizioa egiten dugu, Iruñan egiten dugu, zentralen eta Iruñeko beste eszenatoki batzuetan, eta hori da, hitz gutxitan Beltza Weekend jaialdia. Esan duzun bezala, hau 6. edizioa izango da, eta noiztik egiten da hau? 2017an hasi ginen, eta egin genituen 4 edizio, gero pandemia etorri zen, suspenditu behar izan genuen, eta berriz pandemiaren ondoren, ezbaian gelditu ginen, heltzen genion jaialdia egiteari, eta animatu ginen, eta 2 gehiago egin ditugu, hortaz, hau 6. edizioa da. Eta nola sortu zen horrelako jaialdi bat egiteko ideia? Gu gara musika beltzaren oso zaleak, fanzineak egiten genituen, pintxadak egiten genituen, eta Gautxoriak Soul Club elkartea, taldea sortu genuen, irabazi asmorik gabeko proiektu bat, eta hori sortu ondoren, gu jaialdi askotara joaten gara, eta asko maite dugu musika beltza, soul musika, eta orduan esan genuen zergatik ez dugu egiten Iruñan jaialdi bat kanpora joan behar ez izateko, ez? Zergatik ez diogu Iruñari ematen guri gustatzen zaiguna, ez? Eta onera ekartzen, ez? Eta horrela hasi ginen, erokeri txiki bata, ze guk ez dugu honetatik ezer irabazten, irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, egiten dugu nahi dugulako, bakoitzak bere lana ditugu eta bar, eta hasi, arrakasta izan zuen, eta segitu izan dugu. Eta segituko dugu, arrakasta izaten jarraitzen dugun bitartean. Beraz, zuek zarete honen errudunak, ez? Modu batean esateko, baina laguntzarik jasotzen duzue hau antolatzeko? Bai, errudunak beti gara, hobe errudunak izatea bizitzan, eta bai, jasotzen dugu laguntza txikiren bat jasotzen dugu, noski. Baina, ez da ere beste munduko gauza, baina bai, jasotzen dugu, bai, Iruñeko udaletik, eta baita Nafarroako gobernutik, hortaz, alde horretatik oso eskertuak gara. Festival txiki bat da, presupuestoa, aurrekontua ez da oso handia, hortaz, nahiko asumiblea da. Eta kontatu ezakezu pixka bat, ezakit musika estilo honen inguruan? Bai, musika estilo bat baino musika estilo asko dira. Lehen aipatu dudan bezala, hor daukagu, ardazten da soul musikaren inguruan, soul musika blues eta rhythm and bluesetik datorren musika da, oso ezaguna, 70ko hamarkadan, mainstreamean zegoen, eta oso, Estatu Batuetako gazteek entzuten zuten musika da. Eta gero egiten dugu baita ere, sartzen dugu musika jamaikarra esaten dudanean, sartzen dira reggaea eta ska musikak eta rocksteadia baita ere, subgenero
reggaearen subgenero bat, eta gero, rhythm and bluesa, soularen aurretik egon zen musika, beltzek egiten zutena, estatu batuetan, eta gero, musika hauek, beste soinu batzuekin ahaztuta, adibidez, latina, bugalua, adibidez, eta soinu dantzagarriak, ez? Soinu paleta zabal hori da Beltza Weekenek hartzen duena bere baitan. Eta nola ikusten dituzu musika estilo hauen egoera Nafarroan? Bueno, beti minoritarioak izan dira, eta beti izaten dugu guk mainstream edo musika majoritario edo masiboetatik kanpo eta beste zirkuito batean mugitzen gara, mainstreametik kanpo. Orduan nola dagoen, beti gutxi izan gara, baina gero festivalera jende asko hurbiltzen da. Pentsa, zentralaretoan, kontzertu nagusiak zentralaretoan egiten ditugula. Hortaz, zentralaretoa betetzeko behar da jende saldoa, ez da. Orduan, nola dagoen, beti bezala minoritarioa, baina hor badago estena bat, txiki bat, soul eta reggaearen inguruan, eta hor mugitzen gara. Eta zergatik uste duzu hau gertatzen dela? Zergatik gertatzen da, beti garai guztietan badago musika batzuk eta soinu batzuk mainstream direla, ez? Masiboak, edo adibidez, ez bakarrik gazte, baina gehiengoak entzuten dituenak, askotan komertzialtasunarekin lotuta daudenak, ez? Irrati komertzialek botatzen dituztenak edo emititzen dituztenak, eta gero beti dago undergroundean edo horazpian mugitzen diren beste soinu batzuk, ez? Bai gazteek entzuten dituztenak, eta bai beste publikoek entzuten dituztenak, ez? Orduan hor mugitzen gara, baina gauza oso logikoa da eta oso normala da, ez? Guk musikaren industria handiaren kanpo gaude eta oso komodo gaude hor eta askatasun asko daukagu hor mugitzeko, ez? Eta baita ere esatea gure eskaintzen duguna musikazaleek oso ongi hartzen dute eta beti esaten dugu gainera gaur eguneko musika ezagutzeko, ez? Reggaetoietik hasita edo traparaino jatorrian soul, Beltza Weekend jaialdian eskaintzen duguna dago, ez da, soula eta rhythm and bluesa, ez? Oinarrian hori dago, ez? Eta hori ezagutu gabe, zailki situatzen alzara gaur egun, ez? Naiz eta gaur eguneko musikak entzun, hori oso ongi dago gaur eguneko musikak entzutea. Beraz, oso eroso zaudete egoera horretan eta ez diozue ezakit buelta eman nahi. Ez, eske gure jaialdia da musika eta garai zahar horietara dedikatutako jaialdi bat da. Ez bakarrik, ze adibidez ostegunean jotzen du Moises no duerme rapeatzaileak, bere bandarekin, Moises no duerme live band, eta hor berak nazten du hip-hopa, rapa, jazz musikarekin adibidez, ez? Eta oso soinu garaikideak eskaintzen dizkigu, ez? Hortaz, ez da bakarrik antigualeko musiken jaialdi bat, edo rollo vintage, baizik eta, gaur egunare, garaiokin batzen gara baita, eta hori nahi dugu baita ere. Eta jaialdiak ze bilakaera izan du 6 urte hauetan? 6 edizio. Hasi ginen, probatu genuen, guazen probatzera, ez? Gu joten ginen kanpoko jaialdietara, Donostira, Madrilera, Bartzelonara, sol musikako jaialdietara, eta probatu genuen. Eta egin genuen jaialdi xume bat, ja zentralen hori bai, eta ongi atera zen, arrakasta nahikotxu izan zuen, eta hortik aurrera, egin duguna da jaialdia sendotuz joan. Eta jaialdia borobiltzen programazio kultural paralelo batekin, eta hori da egin duguna. Urte guzti hauetan,
esan dezakegu beltza haueken jaialdia sendotu egin dela, ez? Eta ez bakarrik Euskal Herriko, baizik eta estatuko musika beltzaren zirkuitoan, da hitzordu bat importantea ja da. Eta nolakoa da horrelako jaialdi bat antolatzea? Bueno, gu ez gara honen profesionala, gu ez gara honetatik bizi, eta, guretzako zaila da. Jartu diogu trukilloa, ez? Eta, orain ja egiten dugu, baina dan asko da. Lehendabiziko taldeak zerrendatu eta, zitzuk hartzen ditugun, kalitatezkoak izan behar dira, gure artean diskutitu eta eztabaidatu behar dugu, gero, kontratazioak egin behar dira, programazioa egin, lekuak bilatu, esponsorrak bilatu, komunikazioa landu, denetarik. Orduan, hori, lehen esan dut pixka bat, mirari txiki bat dela, ez dakit esan dudan, baina esaten dut orain. Beltza haueken ikustu dut, beti esaten dugu mirari txiki bat dela. Ze egiten dugu nahi dugulako. Erderaz, por amor al arte esaten den moduan, ez da? Orduan, ez dugu, hemendik antolatzaileok ez dugu xosik ere ateratzen, eta hori da pixka bat kontatzen ari dizudana. Eta zer suposatzen du zuentzako hau aurrera atera izateak? Satisfazio oso handia. Iruñean, sona hartzen ari den edo hartu duen jada jaialdi bat egitea, guretzako, gure irabazi handiena ez da ekonomikoa, baizik eta ikustea publikoa ekartzen dugula, musika beltzaren inguruan giroa sortzen dugula Iruñean eta interesa baita ere, eta hori da, gure irabazia hori da, ez? Ez da irabazi fisikoa, baizik eta kualitatiboa, ez? Edo, ezin daiteke zenbakiekin kontabilizatu, baizik eta, hau egiten ari gara eta lortzen ari gara, ez da, hori, satisfakzioa, ez? Hori da irabazten duguna. Eta ongi pasatzea baita ere, gustatzen zaizkigu musikak ekartzearekin batera. Eta jendearen harreraren aldetik bilakaera bat izan da? Geroz eta jende gehiago bildu da jaialdira, baina, orain nahi duguna eta saiatzen ari garena publiko pixkat gazteagoa biltzea. Gure helburuetako bat hasieratik da adina markatzen ez duen jaialdi bat egitea. Eta, iaz jada lortu genuen jende gazte asko etorri zen, eta, espero dugu jende gazte gehiago etortzea. Ze gero, azkenean, oso gustora dago jende guztia. Eta orduan, iaz da zeuden, amatxi eta tautxiak, eta gero jende gaztea baita ere. Eta hortik alde batetik eta esteraino dagoen franja horretan adintarte guztiak. Eta hori da jaialdi honen helburuetako bat. Ez jartzea muga adinean, ez? Eta eskartzea mugak ez da ere arrazan, eskartzea mugak ez da ere bakoitzaren sinesmenetan edo bakoitzaren zera, ez? Azken finean edo emakumeen eta gizonezkoen arteko zeran, berdintasuna aldarrikatzen duen jaialdi bat da. Guzti hori da beltza haueken, gutxi gora bera, hola pixka bat gainetik esplikatuta, Hori galdetu behar nizun ere, zer motatako jendea gerturatzen da normalean? Adibidez, ezakit, familiarteko plan moduan izan dezakegu? Arrats gaueko programazioa da kontzertuena, orduan hor ja aurrak eta familiartekoa ez. Baina, 18 urtetik aurrera, ez dago, hortik aurrera dena sartzen da, ez? Eta publikoa da denetarikoa, gero baita ere, etortzen da jende asko Madriletik, etortzen da jende asko Gipuzkoatik, Arabatik baita ere, Errioxatik etortzen da jendea, eta gero gure etxeko jendea, ez, Nafarrak. Eta
eta gero beste leku batzuetatik, oso, bueno, pues, publiko oso, ez dakit, bariatua, heterogeneoa, eta ez dakit, pixka bat da, bariatua esango duke. Aurten ere Zaldi Zuriko txokoan 2 kontzertu izango ditugu, ezta? Hori da, kontzertuak, bueno, ditugu, 4 kontzertu zentrala aretoan pagatzekoak, eta bero gustatzen zaigu egitea, bueno, eskaintzea, bueno, guk lehen esan dugu, diru laguntza pixka bat jasotzen dugu, eta guk diru laguntza horiek bideratzen ditugu doako kontzertuak baitare ematera, eta uste dugu dela, pues, ez dakit ez, ematen digute, guk ematen dugu, ez, gu horretarako jasotzen dugu dirua. Eta orduan dira 2 kontzertu doakoak, Zaldi Zuriaren ostatuan egiten direnak, bata ostegunean, Moises no duerme, arituko da, arratsaldeko 8:00etan, hori izango da iraiaren bostean, ostegunarekin, eta gero larun batean, bermu ordutegian, ordu batetan, larun bat 7:00, izango ditugu Kataluniako Les Testarrudes taldea, dira Bartzelonako 9 neska, reggae eta rocksteadia eta eska musika egiten dutenak, hor Zaldi Zuriko kontzertua gainera oso giro polita sortzen da, eguerdian, bermutarekin batera, eta nik gobidatzen zaituztet denok etortzera 2 kontzertu hauetara Zaldi Zurian egingo direnak. Eta gero zentralean ze talde izango ditugu? Eta gero zentralean, ikusi, ostiralean hasiko dira Herberetatik etorritako The Tips taldea, soul klasikoko talde bat, oso potentea, oso samurra, abeslari bikain batekin, eta itxiko du gaualdia Daddy Long Legs taldea, Rhythm and Blues basatia egiten duen talde bat, eta hauek dira New Yorkekoak, estatu batuetakoak. Eta gero larun batean, irekiko du kontzertua, arratsaldean da larun batean, irekiko du Erresuma Batutik etorritako Aixakan Anderrajaz taldeak. Aixakan da abeslari bat, 50ko joan den mendeko 50ko hamarkadetako musikaren zirkuitoan aritzen den abeslari bat, eta rhythm and blues, swing, eta holako soinuak nahazten dituen kontzertua eskiniko dugu, eta gero bukatzeko The Stone Foundation, baita ere Erresuma Batutik datoz, oso banda fina da, soula egiten dute, northern soula, funka, eta horiek bukatuko dute larun bateko gaualdia. Hortaz, oso, esan behar dut, banda guztiak aipatu ditudanak oso kalitate handikoa direla. Oso banda gainera jende asko soulean eta musika beltzean, bandak izaten dira oso jendetsuak eta kalitate handikoak. Hori da pixka bat zentralen izango ditugun kontzertuak. Gainera urrunetik etorriko dira, ez? Bai, esaten dugu oso beltza weekend, oso festival internazionala edo nazioartekoa da. Bai, beti izan ditugu estatu batuetatik, ez dakit, Europatik, Europako hainbat herrialdetatik etorritako taldeak, bai. Orduan, Jamaikatik baita ere Jamaikako abeslariak izan ditugu, hortaz, da oso nazioartekoa, Beltza Weekend beti izan da horrela, eta, eske bandak dira oso ona gainera. Eta zer da edizio honetaz espero duzuena? Ongi pasatzea. Eta, salmenta ongi doa, hortaz nik uste dut jada jaialdia salbatuko dugu, eta nik uste dut oso ongi pasatuko dugula, eta hori nahi duguna. Soularen publikoa, esan behar dut, oso publiko ez dakit. Nik esango nuke berezia dela, ez? Musika beltzaren inguruan biltzen den publikoa da publiko bat berezia, eta beti oso giro polita sortzen da. Eta nik uste dut hori da, espero duguna, ez? Giro polit hori mantentzea eta oso ongi pasatzea. Seguro hala izango dela. Eta ja, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun,
Zerbait ahaztu zaigun? Bueno, ez, bakarrik komentatzea Beltza Weeken badaukala parte bat aizialdirako, ongi pasatzekoa, kontzertuetara joatekoa, gero kontzertuen ondotik bai importantea esatea disjokei saioak ditugula, Keox Tabernan, Iruñeko Keox Tabernan eta Tarantula Tabernan, pintxaldi simultaneoak izango dira, hor musika beltzeko selektore, hoberenak izango ditugu, beti ere viniloan, pintxatzen dugu viniloan, ez dago digitalik ezer, ez CD, ez musika digitalik ez ezer, dena viniloan, aukerak eta egiten dute pintxadiskosek horrela. Eta gero daukagu programazio osagarri kultural bat, Iruñari eskaintzen dioguna, eta hor daukagu Beltza Weeken Kids, aurrentzako eta hemen bai familientzako eta aurrentzako tailerrak egiten ditugu. Gero, datorren astean, irailaren 4an, proiektatuko dugu Nafarroako Filmotekan 20 Feet from Stardom dokumentala, arratsaldeko 7:30 hasiko da, eta aurten atera dugu, sortu dugu Hautxoriak Records, zigilua, eta atera dugu Gregario Deluxe taldearen 7 azbeteko singela, 2 abestirekin, baita ere viniloan, hori 7 azbetekoa singela, eta atera dugu baita ere. Hortaz, ez da bakarrik musika, baizik eta, Nafarroako eta Iruñeko agente eragile kulturalekin, elkarlanak, sinergiak eta sortzea, eta hori da baita ere Beltza Weekendeko helburuetako bat. Primeran, Xabier, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den jaialdia. Mila esker zuei, kasu egiteagatik eta animatzea jendea etortzera, eta eskerrik asko. Zuri, ondo segi, agur. Agur. Gaurkoz, hau izan da dena, astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburun ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.